edozein delarik egin nahi dugun ikusentzunezkoa, beti behar izango dugu, pertsona multzo haundi baten jarduna eta laguntza, talde tekniko batena eta talde artistiko batena. Talde tekniko horretako partaidea da kamera operadorea. Haren trebetasuna erabakigarria da ikusentzunezko baten moldaketan. Ikus ditzagun hainbat ariketa, gehienak fisikoak, bideokameraren ohiko mugimenduak praktikatzeko. Hasteko, joan etorriko panoramika horizontala egingo diogu azalera lau bati, marrazkidun pareta bati esaterako. Objektiboan, angelu handiko kokagunea erabiliko dugu, eta bide guztian zehar, kuadroan agertzen dena fokaturik izango dugu. Bideokameraren lastertasuna geldoa eta konstantea izan dadin saiatu behar dugu. Jarraian, objektiboaren beste kokagune batzuk aukeratuko ditugu gero eta itxiagoak. Horietako kokagune bakoitzarekin panoramika bana egingo dugu lastertasun berari eutsiz eta kuadroan agertzen dena fokaturik edukiz panoramikak irauten duen bitartean. Orain, aurreko ariketarako aipatu ditugun iradokizunei jarraikiz, goitik beherako eta behetik gorako panoramikak egingo ditugu. Koadroan bi objektu dauzkagu, bata gertuago eta bestea urrutiago. Gertuen dagoena fokatuko dugu lehenengo eta ikusi. Ondoren, bideokamera mugituko dugu eta urrutien dagoena fokatuko dugu. Hori eginda, atzera lehenengo objektura itzuliko gara. Orain, bideokamera mugituko dugu. Haren objektibotik distantzia ezberdinera dauden bi objektu erakusteko. Hasteko, lehenengo objektua fokatuko dugu eta fokatze uztailan dagokion marka jarriko. Gero, bideokamera mugitu, bigarrena fokatu, eta fokatze uztailan bigarren marka jarriko dugu. Orain badakigu objektu bakoitzak eskatzen duen foku distantzia. Has gaitezen. Mugimenduaren hasieran lehenengo objektua ongi fokaturik eduki behar dugu. Eta ura kuadrotik desagertzean, poliki eta presari gabe, fokatze uztailari eragingo diogu bigarren objektua agertzean ongi fokaturik ager dadin. Bukatzeko, aukeratutako elementuak fokatu ondoren, panoramikak eta zoomak aldi berean egitea eskatzen duten planoak egingo ditugu. Gaurkoz besterik ez. Lortu dituzuen aurrerapenak ikus ditzazuen bi aholku emango dizkizuet. Ariketak lehenengo poliki eta gero azkarrago egin ditzazuela, eta ariketa guztiak graba ditzazuela. Izan ongi lagunak, aio!